konotazioa. Iruditzen zait, barko abandonatua ordoitua ikusten duzue. Askotan agertzen da itsasoaren gaia. Basoa, askotan agertzen da natura, hango klima, hango paisaiak, musika da beste gai bat, bera piano jolea da. Ezakizuen, orain dela 20 bat urte, paralisiak jota gelditu zen, gorputz erdia mugitu ezinik, baina pianoa jotzen jarraitu izan du, esku batekin, eta bizi nahi horrekin. Eta hortik irakurri nahi nizueke oso labur, poema labur bat, hain zuzen ere musikarekin lotura duena, eta hitzaurrean dagoena. Eta da, ametsetan piano teklak marraztu ditut sukaldeko mailan. Isilka ari nintzen joka, bizilagunak entzutera sartu dira. Duan, ikusten da, berak autoraren presentzia bera dagoela, poemetan, ez guztietan, erreferentzia historikoak ere agertzen dira, baina esango nuke nahiko atemporala eta unibertsala dela, da erreferentzia horiek, konpositoreak agertzen dira, musikaren lexikoa leku askotan ikusten da, baina erreferentzia historiko horiek guztiak iruditzen zaizkit, ez dut esango aitzakia, baina bai ni bat, poetaren nia, unibertsoaren misterioa, existentziaren misterioa argitu nahiko balu bezala. Agertzen diren referentzia historikoak eta ez diote kentzen ezer atemporaltasunari edo denboraz horri, ez diote kentzen. Iruditzen zait temporala, unibertsala, betierekoa direla. Eta poemak, lehen beste liburuan entzun dut ekonomia lirikoa, hemen ere gertatzen da, berak ez dituela edozeia apaingarri soberako erabiltzen, ez zuzenean doa esaldi ulergarriekin, ez du trabatzen, ez du korapilatzen, ez du zailtzen, bere hizkuntza ikusten da, irakurri dudan poeman bezala 3 esaldi pinpan, eta indarra daukate. Indarra daukate, beren laburtasunen eta zehaztasun horretan.